Maiatzaren 24ari begira, datorren igandeari begira elkarrizketak egiten ari gara Metropoli Forala saioan, Euskal Herria irratian hainbat hautagaitzatako zerrenda buruei. Gaur txanda EH Bilduko presidente gai Adolfo Araizena da. Egunon, Adolfo? Egunon zuri. Urteak zenera matzan politikako lehen lerrotik zer kultzatu zaitu, itzultzera? Bueno, bi arrazoi, batez ere Nafarroan bizitzen ari garen une historikoa, azken finean urtetan eta urtetan ibili gara aldaketa honen alde borrokatzen, eta nik uste dut, momentu honetan gure eskuetan ja iaia dagola, eta hori izan da, une historikoa, eta nire ekarpena egiteko une historiko horretan, eta bigarrena, EH Bilduren sorrera eta EH Bildu instrumento edo tresna gisa politikarako egiteko tresna gisa nik uste dut oso interesgarria dela, anitza, eta horrek ere bultzatu nindun. Beroketariketak egiteko betarik gabe, aukerari gabe, denborari gabe, sartu zara bete-betean hauteskunde kanpainan. Agurtzear, amaitzear dugun hauteskunde kanpaina honetan. Nola eraman duzu, ze balorazio egiten duzu? Bueno, kanpaina, horre kanpaina, eta aurre kanpainaren aurrea. Orduan hemen luzegi izan da, Nafarroan ikustu dut, ni sartu nintzen gutxi gora bera iazko urriaren zera, eta, oso luztea egin zait. Gainera gauza asko aldatu dira, eta, hemen gauza asko egin beharko dira, teknologi berriak hor daude, eta, nik uste du, pentsatzen nuen agian beste modu bat izango zela, gogorra, baina ilustioarekin gauza asko egiten dira. Beldurraren kanpainak beldurtu zaitu? Ez, egia esan da, espero genuen kanpaina eta UPren aldetik horrelako beldurraren kanpaina eta etengabeko kanpainari dira egiten, atzo egon nintzen herriberan, eta ikusi nituen banatu dituzten panfletu batzuk, eta nahiko, bastakit nola definitu, baina iruditu zitzaizkidan, faltatzen zitzaiela, armak hartzeko aldarrikapen bat izan zen, ikaragarria. Esparzak esaten dituenen artean bat, Nafarroa desagerrarazteko akordioa lotua daukazuela jada, EH Bildu, gero bai, Podemos aldugu eta izquierda ezkerraren artean, alda. Nafarroa desagertzeko behintzatez, eta akordiorik ez dagoela ere, guk nahiko genuke agian aurre akordio bat. Ea akordiorik lotua duzuen. Ez dago akordiorik, dagoena nik uste dut dela, gutxienez alderdi horiek aldaketa politiko eta sozialen alde konpromisu bat publiko indugula, naiz eta gero ñabardura egon badaude, baina Esparza jaunari bildurra ematen diona da, intzutzen ere, hori, galtzea momentu honetan dagoen estatusa eta UPNek eta bere aldameneko kliente horiek ere galdezaketena, hori da. Hortarako erabili dute, izua hortarako erabiltzen dire horrelako kanpainak, eta, tamales, edo, zorionez nik uste dut, Nafarroko jendarteak ez diola kasurik egingo. Baina zertan dira, zuen arteko harremanak izan ere, kesu azaldu dira, besteak ez direlako behar bezala, dozun nahi bezain beste argitzen ari, zer eginen duten hauteskunden ondotik. Guk egin dugu deialdi zentzu horretan, pixka bat, jendearen artean ere, gauzak argi eta garbi usteko. Nik uste dut gero askotan gertatu da. Nik jakin izan banu horrelako ondoren, hauteskundea pasata gero, ez dakin norekin hitzarmenak egingo zituen, agian beste bati emango niokeen botua. Hori gerta ez dadin, eta nik uste dut hori eskubidea daukagu jakiteko hauteskundea pasata gero norekin egingo den hitzarmenak hortarako egin genuen. Guk garbi daukagu, guk publiko egin dugu eta gure apostua garbi dago, 4 horien artean 26 eserleku tik gora ateratzea. Eta koalizio gobernua osatzea, koalizio da bide bakarra? Albada nik uste dut koalizioaren izan beharko litzatekeela, batez ere pixka bat denon artean konpromisu sendo bat hartzeko, eta ez bat kanpoan usteko, eta ikusiko dut bidean zertan laguntzen dudan, zertan ez, edo zer laguntza ematen dion gobernuri, nik uste dut lauren artean gainera sentsibilitate desberdinak daudela,
eta lauen koalizioko gobernuak ordezkatuko luke oso ongi, Nafarroa momentu honetan aldaketaren alde dauden grina hori edo aldarria. Usue Barkosek atzo mikrofono hauen aitzinean aipatu zuen gutxiengo batean oinarritutako gobernuaren formula. Zer deritzozu aukera horri? Nik uste dut ambizio gutxi dela hori. Nik uste dut koalizio, deno busti beharko ginatekela gobernu horretan, badakigu eta hori jendarteari esan beharko zaio, ez dela izanen hain erras izango, bakoitzak dituen programak denok amankomuna gero zerbait lortzeko, baina guztion ardura izango da oinarrizko programa bat ateratzea, eta guk gutxienez garbi daukagu egingo duguna gure eskuan egongo den guztia, eta arduraz jokatuko dugula. Balizko gobernu alternatiboaren ekuazioan PSN sartzen dute, geroa baik eta izquierda ezkerrak. Zuek zer diozue? Guk garbi daukagu, PSN ez dela fidatzeko alderdi politiko bat, gure duela hilabete batzuk eta azken historia berri honetan gertatu dena badakigu zer izan den, beti aukera egon den aldaketari ate bat irekitzeko egin duena izan da istea eta zerraia horretan buelta bat gehiago eman. Orduan, guk uste dugu momentu honetan argi eta garbi eta horregatik esan dugu PSN-erekin guk ez dugula akordiorik izango, uste dugulako aukerak baldin baditu UPN-erekin gehiengo osoa lortzeko, UPN-eren atzetik ibiliko dela, baina, ikusiko beharko dugu emaitza batez ere, zer gertatzen den. PSN-erekin beraz, ez zara fio, Podemosekin, Aldurekin? Nik uste dut, gutxienez, orain arte esandakoarekin aliatutzat jo beharko ditugula, badago susmo bat eta badago beldur bat ere zer gertatuko den azken momentuan, eta Madrilen bezakit Ferraz Biz edo ezakit non daukaten hauek bere egoitza, baina susmo bat eta bildurra hor badago, baina nik entzun diet hemengo arduradunei hemen erabakiko dela, eta horrekin nahiago dut horrekin gelditzea. Espero dugu ez dela gertatuko, ez dakit Madrilgo interesen batzuen gatik, zapustea egon daiteken aukera historiko hau. Pablo Iglesiasek kanpainan esan du indarkeria gaitzetsi beharko zenuketela. Nik uste dut Pablo Iglesiasek gauza asko esaten ditu, batzuk gero atzera jo ditu esan diren gauza horiekin, eta kasu honetan guk hitzein dugu hemengo jendearekin, garbi daukate zein den gure jarrera bortizkeriarekin, zein den gure jarrera biktimekiko, eta zentzu horretan espero dut ez dela hori, oztopo ez dela izango, eta are gutxiago hitz magiko horrengatik ez dela hankaz gora jarriko hemengo akordioa. Bidenabar, eskuin politikoa eta mediatikoak behin eta berriz lotu zaitu indarkeriarekin kanpaina honetan, nola daramazu hori? Genekien izan zitekela horrelako zama pertsonala, baina gainditzen ari da eta gizarteak garbi daukagu zein den gure jarrera gai horretan, eta nik behin eta berriro esan dut kalean jendeak ez nau geldiarazten jakiteko ia kondena egiten dudan edo ez, beste gaietaz galdetzen dit, zeintzuk momentu honetan dauden kezkei buruz, eta etapa hori nik uste dut gaindituta dagoela, gaindituko dugula 24tik aurrera, eta izan da arlo oso konkretu batzuetan eta toki oso konkretu batzuetan nun epatu dute etengabe holako historia. Itzul gaitezen balizko gobernu alternatibo horretara, formula aipatu dugu, hori da askatu beharreko lokarrietako bat, beste bat izan daiteke lidergoarena, eta horri dagokionez gero Abairi, Usue Barkosi oso kanpaina pertsonalista egitea egotzi diozue. Hori da kritika pertsonala edo, baina azken finean hori da ikusten ari garena, eta gizarteak eta legitimoa da horrelako kanpaina egitea, baina gero gertatzen ez bada eta presidentea ez bada, nik uste dut arriskutsua izan daitekela holako pertsonalismokin, jakinik aldaketa anitza izango dela. Azken finean alderdi politiko batek edo indar politiko batek aukera izango balu bera bakarrik azaltzeko, igual
uler zitekeen historia bat, baina horrelako planteamendu bat anitza izanik, nik uste dut hor zentralidadea eta batez ere erdigunea izan beharko litzatekeela programa, adostu beharko den oinarrizko programa hori eta ez pertsona. Guk parragatik egin dugu, baina bueno, beste garrantzirik gabe. Geroxeago helduko diogu programari, baina pertsonalismoekin edo lidergo kontuekin segituko dugu. Izan ere, kanpainaren hasieran kritika beste norabidean egin zen. Gero baitik zioten Espartzarekin buruzburuko telebista eztabaida eginda, nolabait ere lidergo hori zeure bizkar hartu nahi zenuela. Kritika horri zer erantzuten diozu? Ba, ez gure asmoa behintzat etzen hori, izan zen nik uste dut kasualitate huts bat gertatu zen, guk enplazamendu bat egin genion Espartzari, itxaropen handirik, guk ez genuen espero zera hori gertatuko zenik, baina bueno, behin gertatu ezkero, aurrera jo genuen. Guk nahi genuen pixka bat UPN-en aurrean eta Espartzaren aurrean adieraztea normaltasun osoz posible dela Euskal Herria Bildurekin eztabaida batean parte hartzea. Elkarbizitzarako beharrezkoa izango direla hemendik horrelako saioak egitea eta ulertzea Nafarroan bakarrik ez daudela Nafarroa foral, espainola eta horrelako ereduren aldeko daudena, baizik eta badagoela beste eredu bat edo gutxienez beste eredu legitimoa eta hortarako zen helburua. Eta denborak ematen duen perspektibarekin nola baloratzen duzu eztabaida hura? Bueno, nik positiboa baloratu nuen zentzu horretan, azken finean, nik uste dut UPN-en barnean tirabira asko egon zirela egiteko edo egiteko, momentu batean igual beroaldi batean erabaki zen egitea, eta horregatik hasi zen bezala eztabaida. Nik egia esan da ez nuen espero horrelako kainoikadarekin hastea, baina, bueno, gu lasaitasunez hartu genuen, eta nik uste dut, gutxienez, irakasle batek horlako espektakuloa ematea nire ustez oso negatibo izan zen. Bueno, balizko gobernu alternatiboaz ari ginen itzul gaitezen horretara, ari ginen lidergoaz edo presidente etxaz beste modu batean esan da. Gobernu alternatiboa eratzeko aukerari badago, hau da, 26 parlamentari horiek lortzen badira, eta zuek bigarren indarrik bozkatuena bazarete, hau da, 4 horien artean bozkatuena, onartuko zenukete, beste norbait izatea presidente, edo zuk izan beharko zenuke? Ezin bestean. Nik uste du logikoena, bigarren indar hori edo 4 indar horien artean boto gehien eskuratzen duenak, nik uste dut horri dagokiola lidergo hori hartzea, eta hortarako guk egin genuen beste alderdi enplazamendua guk onartuko genuke bigarren indarra, hirugarren indarra izanik lehenbizikoari pixka bat aritzea eta lidergo hori martxan jartzea edo gobernuaren osaketa martxan jartzea berari zegokiolako. Bestek ez dute orain arte hori esan, nik uste dut guri suertatzen baizagu horrelako egoera, guk gidatu beharko dugula, eta uste dugu gainera 4 indar horien artean importantena izan beharko dela programa adostea, eta hori da benetako erronka. Orduan, hortik aurrera, logiko izan beharko litzateke, lehenbiziko indarra gidatzea, baina gu planteatzen dugun eredua gobernurako ez da pixka bat hor alderdi politikoen banaketa bat, zuri kontseilaritza bat edo zuri ez dakitze departamentua, baizik eta proiektatzea gizartean hemen egongo dela aldaketaren aldeko gobernu bat. Eta ez da izango osasun bideko edo osasun departamentuaren arduraduna demagun Euskal Herria Bildukoa, baizik eta esango da gobernuarena. Eta aldaketarako egongo den gobernuaren kontseilaria. Hori da gure eredua, naiz eta norbaitek hartu beharko luke lidergoa, eta guri baldin badaukigu, gu prest gaude hartzeko. Eren egun mikrofona hauen aitzinean, izquierda ezkerrako hautagai Koldo Plak esan zuen garrantzitsua dela sostengoak eukitzea, baina garrantzitsua dela halaber aurkakorik ez eukitzea. Eta iruditzen zitzaion EH Bilduk Nafarroako gizartean aurkako gehiegi dituela lidergo hori eukitzeko. Zer erantzunen zenioke, Plari? Ez nagoela bat ados, ni berriro diot gu 4 indar politikoen artean ikusten badugu eta lortzen badugu gehiengo hori izango da gizarteak eman digulako. Orduan gizarteak ematen badigu horrelako enkargua mandatua,
nik uste dut, gizartea prest egongo litzatekela ere, Euskal Herria Bilduren hautagai bat presidentzia edo lehendakaritza hartzeko aukera. Bueno, formula garrantzitsua da, lidergoa ere bai, baina behin eta berren nabarmendu duzunez, zure idurikoz garrantzitsuena edukia da, programa da. Zeintzu lirateke EH Bildurentzat balizko gobernu alternatibo horretako gutxienekoak, minimoak? Horren modan dauden marragorriak. Ez, niri ez gustatzen ere marragorriak, azken finean zaila delako. Guk, ez dakit, iragarriko dizuet, igual primizian, aztertzen ari garela lau indar politikoen programak, espero dut besteek ere horrelako ariketa egiten, ibiliko direla egiten, eta uste dugu, puntu askotan, koinzidentzia edo hor bateratzeko zalantzak ez direla egongo. Badaude puntu batzuk, baina nik uste dut, egia esan da, ariketa hori egiterakoan konturatzen zarela, ez dago hain urrun, ez gaude hain urrun orokorrean. Orduan, gero, josi beharko dugu programa, eta horretarako guk marra gorririk edo, ez dago ikusita ze programa aurkeztu ditugun. Zaila izango da, zer ematen diogun lehentasuna, hor igual egongo dira diferentziak. Aurrekoan, Laura Perezek mikrofon hauen aitzinean, aipatzen zuen, akaso Geroa Bairekin zenbait arazo izan zitezkeela, ezkerretik, aiota horren gibelean dagoelako, eta aurrekoan irakurri nizun elkarrizketa batean, esaten zenuela, zerga politikarekin ikusten zenituela arazoak, uztartzeko batzuen eta bestetzuen asmoak. Badaude diferentzia batzuk, eta, hortan ere, oinarrizko akordio bat, eta badago ere, abia handiko trenarekin ditugun diferentziak, guk uste dugu egiten ari dela ez duela balio, gainera Geroa Baik etengabe eta atzo bertan ETB2an izan genuen eztabaidan, mai gainean planteatu zen gaina, eta onartzen dute merkantzia garraiotzeko ez badu balio tren horrek, haiek ez dutela lagunduko. Eta, agerian gelditzen ari da, egiten ari dena momentu honetan, Kastejonetik Villafrankara edo Martzilara, hortarako, garraiotzeko ez duela balio. Orduan guk planteatzen genuen, guazen gizarteari esatera, hori bertan bera edo geldiarazi beharko dela, batez ere diru gehiago ez gastatzeko. Eta hor zalantzak eta dudamudak badaude batzuk, baina hor bestaldetik, Iruñatik Altsasura joan beharko den hirugarren lerro hori edo ari horrekin ados gaude, ikusi beharko dugu zertan gauden ados, eta nik uste dut lehentasuna eman beharko zaiola ados gauden puntu horiei, eta ez bereizten gehituztenei. Beste elkarrezketa horretan atentzio eman zidan, aipatzen zenuela ezberdintasun hauen karietara formula posible bat zela, koalizio gobernu bat, EH Bildu, Podemos aldugu eta izquierda ezkerra, eta kanpotik Geroa Bai. Izan ziteken, beste formula bat, baina nik nahiago nuke barruan egotea Laurok. Zergatik, demagun adosten dugula, ez dakit, sozial mailan eta ezkerre ikuspegitik programa bat, eta Geroa Baik, ez duela onartzen, edo gehiegi iruditzen ez zaiola, baina nik uste dut, kasu horretan, aldaketaren aldeko konpromesu bat hartu beharko lukela, gutxienez bideratzeko eta atea irekitzeko horrelako gobernuari, eta kanpotik babesa puntu askotan emango lizkioke segurazki gobernuak hartuko zituen neurriei. Badakizu batzuek gobernu simetrikoa proposatzen dutela, hain zuzen ere Geroa Bai, Podemos izquierda ezkerra, eta Bildu kanpotik, zer deritzozu horri? Berriro diot, ados jartzen bagara programan, inor ez da kanpoan gelditu behar. Ez Geroa Bai, ez gu, ez ezkerra eta ez Podemos. Horregatik, nik uste dut errazio izango dugula gure aldetik besteekin adostasunak, eta orduan ez nuke ulertuko adostasunak egonik kanpoan guztea. Hori orain arte eman den eta mantendu den pixka bat bazterketa politika hori mantentzea suposatuko litzateke eta guretzat onartezina izango zen. Hautagai guziei eskatzen digu porra egiteko ez osoa, izan ere puzle eduka 5.000 piezakoa, baina zailagoa dirudi asmatzea zer remontre gertatuko den, baina bai norberaren indarrari dagokion porra. Zenbat parlamentari aterako ditu EH Bilduk igandean? 10.
gehien bustidena zara, diferentzia handiz, besteek halako, gora egiten dugu, formula kualitatiboak erabili dituzte, baina ez kuantitatiboak 10 orduan. Bai, guk apostu egiten ari gara, uste dugu gainera inkestek adierazten dutena, hor badago sukalde lan berezi bat, eta, ezakit, igual ilustrio gehiagirekin edo zera ausartegi izan gaitezkela, baina... Inkestekin ez zaudete oso pozik. Ez, denetari dago, gure alde, eta adibidez azken... hor gararena konparaziora... Ez, eta larrazonekin, pentsa. Larrazonek ez dakit arrazoi, ez dakit, agerian ez dauden arrazoien gatik ematen digun horrelako emaitza, baina, nik uste dut importantena izango direla 24ko inkestak eta batez ere bozkak. Eta aldaketa baiala ez, gertatuko alda, Adolfo, beste galderarik ez da entzuten, karriketan, tabernetan, bilabesetan, azken egunotan. Bai, nik uste dut emango dela. Eta gainera planteatzen dugun formularekin, 26 iritsiko garela. Eta lauko koalizioarekin. Noski baiet, eman ezkero horrelako emaitzak, ez dakit zergatik ez zen eman behar. Ez dakit, igual baten nahiago du kanpoan gelditzea. EH Bilduko foru presidente gai Adolfo Araiz elkarrizketatu dugu Metropoli Forala saioan Euskal Herria Irratian M24 begira, hauteskunde kanpaina honetako azken elkarrizketa izan da. Plazerra izan da, Adolfo, eta guziei bezala, sorte honi igandean. Mila esker eta eskerrik asko, hemen egoteagatik.